Urnietako Gazteria Sailak Gaztelekuko ateak zabaltzeko eguna ospatu zuen joan zen ostiralean. Bilerak harrera bikaina jaso zuen eta guraso asko animatu ziren bertara. Helburua Gaztelekuko erabiltzaile edo bazkide diren gazteen gurasoek udal ekipamendu horretan ematen diren zerbitzuen berri zehatza edukitzea zen. Bestalde, hurrengo urterako lantzen ari den Europako elkartruke programa berriaren xehetasunak ere eman ziren. Bilera Gaztelekuan burutu zen, lehenengo bisita didaktiko bat egin zen Europako elkartruke programaren aurkezpena ondoren eta ikusentzunezko emanaldi bat bukatuta lunch bat eskaini zen. Gaztelekuan dagoen informazio puntua espazio berri batera pasako da 2009an. Bertan gaztegune bat sortuko da 16 urtetik gorakoentzat, obrak hasi dira dagoeneko. Gaztelekuaren funtzionamenduari dagokionez, aruak eta iazko argazkiak ikusi ahal izan ziren joan zen asteko bileran. Gurasoek galdera pilo bat egin zituzten interesa erakutsiz. Elkartrukearen proposamena azkenik gai garrantzitsua izan zen. Aspaldidanik Gazteria Sailak elkartruke bat antolatzeko asmotan ibili da. Ideia hau aurrera atera ala ez erabakitzeko gurasoen iritzia jasotzea zen bileraren helburua. Honetarako Azkoitiako esperientzia aurkeztu zuten bertako gaztek eta hezitzaileek. 21 guraso etorri ziren bilerara. Bilera aretoa txikiak gelditu zen azkenik. Gurasoek oso interesgarria jotzen dute Gaztelekutik egiten den lana, baita elkartrukearen proposamena ere. Eta bitartean Gaztelekuan haurrentzako zaintze zerbitzu jarri zen martxan seme-alabentzat. Txikiek primeran pasazuten arratsaldea joko desberdinetan parte hartuz, gurasoek bileran parte hartzen zuten bitartean.